Vale, eskerrik asko Jaione. Buenos días a todas y todos. Eskerrik asko eta ongi etorri guztioi, eta gaur ez naiz dinamitzatzailea, baizik eta erraztailea, lehen Marianok esan duenaren harira. Esperientzien mailari helduko diogu beraz, programari jarraituz, eta ordu eta erdi aurrikusi dugu izatez. Beraz, 5 minutu atzera goaz, baina nik uste dut ordu baterako edo amaituko dugula mai inguru honekin. Eta esango nuke horren ondoren, ja, itxira izango dugula. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet, ona etorri zareten guzti-guztioi, izan ere batzuetan ohituta gauden arren, ahalegina berez eskertzekoa da. Zuen esperientzia kontatzera etortzea, eta zertzela horiek ematea, hori guztia benetan eskertu nahi dizuegu. Hemen zaudeten guztiok aurkeztuko zaituztet hitza hartzen duzuenean, beraz orduan azalduko dituzue esperientziak bata besteren atzean ordenean. Horrelaxe antolatuko dugu beraz espazio hau. Guztiok hitza hartu ondoren, beste hitzaldietan bezalaxe, galdera tarte bat utziko dugu, edo iruzkinak egitekoa, baita hausnarketak egitekoa ere. Aurkezpenek iron bitartean, hainbat gai aterako zaizkigu mahai gainera, esaterako, esperientzien zergatia, jatorria, zertan dautzan, eta nola aplikatzen duten ikuspegi belaunaldi arteko hau. Bertatik ateratako ikaspenak ere ikusiko ditugu, eta esan beharra daukat, aurkezpen sarrera txiki bat antolatu dela, baina uste dut alde batera utziko dela aurreko hitzaldiaren ondoren ikuspegia ez naulako konbentzitzen. Baina goizan zehar ikusi dugu hainbat erronka ditugula, belaunaldien arteko ikuspegiari dagokienez, eta heldu egin behar diegula. Eta ondorio bat atera dut, hain zuzen, erronka horietaz guztietaz hitz egin beharra daukagula. Eta niretzat behintzat aurreko hitzaldiak, ireki ditu ate berri batzuk eta hausnarketarako bide berri batzuk. Goizean entzutun ditudan gauza guztietatik ondorio bat atera dut, eta hori da belaunaldi artekotasuna ulertzeko modu bat badagoela, adin ezberdinetako jendearen arteko harremanetatik haragokoa, ezta? Eta ikuspegi horrek apur bat hortik harago ulertu behar du belaunaldi artekotasuna. Pentsatzen genuen garrantzitsua zela gaur hona ekartzea sektore, eremu ezberdinetako esperientziak, ez? Hemen lau ditugu, gehiago daude, baina, enfoke transbertsal, ez? Intersekzionalitate, eta, pixka bat hori zainduz. Eta beste alde, esatea badaukagula behintzat eaeko lurralde bakoitzetik esperientzia bat gaur hemen. Besterik gabe, nonbaitetik hasi behar gara, eta norbaitekin, eta ize gaur tokatu zaitzu zuri, ez da postu errexalena izatea, baina hasiko gara zuen esperientziarekin, hainbat udalerritan aplikatzen dena eaeko lurralde ezberdinetan, eta gainera komentatu didazu estatu mailan, ezta? Ella es Aise Trueba y es cofundadora de la asociación Q. Aise Trueba daukagu guk hemen, Q esperientziaren antolatzailea eta belaunaldien artean partekatutako etxebizitzen proiektua da. Q elkartetik antolatzen duzuena eta helburua da elkarbizitza erraztea, kasu honetan gazteen eta adinekoen artean. Zuzendu iezadazu, zerbait okera esan badut, eta mesedez, zaitez, nahi duzuenean, mila esker, ni importaz baizue zutitu egingo naiz, guztiok ikusi nahi zaituzte dalako eta aurpegiak ikuste gustatzen zaidalako. Gracias un poco por habernos invitado a contar nuestra experiencia. Eskerrik asko hona gonbidatzeagatik, Aise Trueba naiz, esan dugun moduan, eta Quz hitz egingo dizuet. Hau da, belaunaldien arteko bizikidetza proiektuaz. Hau guztia
xede jakin batekin hasi zen, oso xede zabala zen, eta amets egiten genuen azken finean, ameslaria. Helburua zen adinekoetan oinarritzea eta nahi gabeko bakardadeari buelta ematea. Beste definizio batzuk bilatu nahi genituen, eta horregatik zerbait lurreratu egin behar genuen, misio bat, zerbait ukigarria egin behar genuen, praktiko batzuk diseinatu behar genituen, eta honek guztiak eraman gaitu nahi gabeko bakardade hori saiestu nahi izatera. Eta horretarako bizikidetza proiektuak garatzen ditugu belaunaldien artean. Ulertzen baitugu pertsonen arteko harremana eta belaunaldien arteko harremana onuragarria izan daitekeela guztiontzat eta maila guztientzat. Guztietan markatu. Gaur egun plataforma bat daukagu, aplikazio bat, zeinaren bitartez laguntzen baitiegu adineko pertsonei. Etxean espazioa duten adineko pertsonei laguntzen diogu, gela hori aloka ezaten, gazteekin, edo hain gazteak ez direnekin, lotura hori sortzeko azken finean. Garbi dago, hau ez dela horrela hasi, hau azken finean da gaur arte eraiki ahal izan duguna. Baina hau gutxi gora bera 2017an hasi zen, elkartea sortu zenean hasi zen itxura hartzen, eta hasieran non ginen ulertzen saiatu ginen, eta ze erronka genituen inguruan. Kasu honetan hasi ginen adineko pertsonek zituzten erronkak aztertzen. Izan ere oraindik erkarpena egiten dute gizartean eta gure inguruan daude. Eta orduan hasi ginen ikusten zeintzuk ziren erronka horiek eta egunerokoan ze erronkei egin behar zieten aurre. Orduan topatu genuen nahi gabeko bakardadea. Garai hartan hainbeste protagonismo ez zuena, ez erakundeetan, ez enpresetan. Eta ulertu behar dugu kontzeptu hauxe dela. Batzuetan bakarrik egon behar dugula pertsonek, baina batzuetan norbaitekin konektatu behar dugunean eta lortzen ez dugunean, orduan sortzen dela nahi gabeko bakardadea deritzona. Eta horixe da borrokatu behar dugun sentimendu bat. Espazioak behar ditugu jendeak aurre egin alizateko nahi gabeko bakardade horri. Eta horretan hitz egiten genuen adineko pertsonen bakardadeaz, ezta? Eta zenbakiak begiratu genituen eta datuak. Eta ikusten hasi ginen ze espazioetan gertatzen zen gehien bat nahi gabeko bakardade hori, eta espazio nagusia etxe bizitza zen. Esaterako, arratsaldean ailatzean etxera eta inorez izatean azaltzeko egunan nolakoa izan zen. Esaterako. Marianok esan bezala, beste belaunaldi kronologiko bat ere aztertu genuen, eta gaztena izan zen. Haien erronka nagusietako bat emantzipazioa izan zen. Ziurrenek ezagutzen duzue kasuren bat, zeinan jendeak beste hiri batera joan behar izan duen lan egiteko, eta oso zaila egin zaion esaterako etxe bizitza topatzea, etorkizuna egiteko, edo ogibidea eta errotzea ere lortzeko. Beraz ikusi genuen hor bazegoela aukera bat belaunaldien arteko bizikidetzarako. Eta hortaz ez naiz bakarrikari adinekoen nahi gabeko bakardadeaz, baita gaztenez ere, ez dakit gogoan dugun pandemia nolako izan zen, baina garai hartan sakondu egin zen gazteagoen artean nahi gabeko bakardadea ere. Eta are gehiago, gero eta gehiago entzuten da, gazte gehiago senti daitezkeela bakarrik nahi gabe ere, adinekoak baino. Eta hori da kubutik proiektu hau aurrera eraman nahi izateko arrazoia. Konexioa lortu nahi dugu pertsonen artean, onurak hartzeko azken finean alderdi guztiai. Eta badago beste alderdi bat ere asko aipatzen ez dena. Hain zuzen, belaunaldien inguruan ditugun judizioena. Guk sustatu genuen bideo bateko iruzkinak dauzkagu hemen pantailan, eta ikusten dugu oso deskonexio handia dugula belaunaldien artean. Aspaldi irakurri nuen
historian belaunaldi gehien elkarrekin bizi ginen garaia zela. Zazpi ere badaude eta hala ere inoiz baino deskonektatuago gaude. Marianok ere hori esan du, izugarriari ari garela galtzen, ikaskuntza galtzen ari gara, esperientziak galtzen ari gara, eta bizitzako une askotan, oso ezberdinak izan da ere elkarren artean, belaunaldien arteko babes eta laguntza hori oso garrantzitsua izan daiteke. Horiexek dira beraz, oinarrian genituen erronkak, eta orduan hasi zen proiektu hau. Belaunaldien arteko konexioak sortzeko proiektua, etxe bizitzaren bitartez, etxe bizitzan barruan sortzeko helburua izan genuen. Eta modu honetan pertsona batek diru sarrera gehigarri bat izan zetakan, eta gainera ikaskuntzak ere sortzitezken. Proiektu honetan zalantza eta beldur asko sortzen dira. Adibidez, etxea ez ezagun bati ematean, edo beste belaunaldi baten munduan murgiltzean, benetan beldur ugari sortzen dira. Lehen zalantza izan zen nortzuk biziko gara. Oso garrantzitsua da guretzat, nola sortzen den konexio hori, eta oso aintzat hartzen ditugu jendaren ohiturak. Ez horren beste hobiak, literatura edo mendia gustatzen zaizun, baizik eta nola gustuko duzun etxean bizitzea. Ze ohitura dituzun, hau da, espeziak antolatuta izan behar dituzun ordena alfabetikoan, edo berdin dizun apur bat nola dagoen etxea, eta egunero txukundu eta garbitu behar duzun. Espektatibak ere aztertzen ditugu. Zer espero duzu bizikidetzatik? Bizitza kanpoan izatea eta logela bat alokatuta izatea, edo biziko nahi zen pertsona horrekin konexioa bat nahi dut. Horiek dira egiten dugun hori ezartzeko eta diseinatzeko oinarri handienetako bat. Gauza asko ikusten dugu sare sozialetan, publizitatean, eta horregatik oso garrantzitsua da guretzat segurtasuna. Etxean seguru sentitzea funtsezkoa da programa honetan parte hartzeko. Eta beraz, hautaketa prozesuan eta konexioak sortzeko orduan, alokairu kontratu bat ere badago, eta landu dugu bizikidetza arautu ahal izateko. Ez horren beste alokairuari eta rentari dagozkion alderdiak, horiek ere bai, baizik eta etxe bizitzako bizikidetzaren alderdiak. Esaterako, ohiturak, espektatibak, bitartekaritza egin ahal izateko, espektatibak betetzen ez badira, esaterako. Eta hori beraz lotuta dago lagun egitearekin, jarraipenarekin, eta beste fase horiekin. Ulertzen baitugu, azken finean, hau oso berria dela jende askorentzat, eta oso importantea da beraz guretzat jende hau sentitzea seguru, eta sentitzea jende honek guztiak baduela bidaide bat eta lagun bat bizikidetza kontratuak iraun bitartean. Beraz, gu bestela bitartekaritza lana egin dezakegu honekin guztiarekin esku hartzeko eta amaitzeko behar baldin bada. Galderetan askotan entzuten da, zergatik ez du pertsona batek parten hartu nahi izango. Nik adierazi nahi duena da, zergatik honek baduen zentzua eta zergatik jendeak nahi duen parte hartu hain justu. Adinekoen artean, arrazoitako bat da, bizitza ematea azken finean lekuari, semeak edo alabak batzuetan, ibestiri batzuetan daude, emantzipatu egin dira, eta etxean badago lekua. Eta orduan jende asko gogoa izaten du norbait izateko hitz egiteko, edo telebista ikusteko konpainia izateko. Noski alderdi ekonomikoa ere hor dago. Batzuek etxe bizitzako egoerak dela eta egoera etxean ez dute hain egonkorra izaten, eta alokairua batzuetan diru estra bat izaten da. Guztiok nahi dugun bizitza hori lortu ahal izateko, noski. Eta belaunaldien arteko elkartasunaz ere hitz egin dugu, eta niri kontzeptua apur bat handi gelditzen zait, eta definigaitz. Gero eta gehiago ikusten dugu, belaunaldien arteko
elkar ulertzea susta dezakegula. Eta gero eta adineko jende gehiago ari dela etorkizuneko belaunaldien alde lan egiten. Eta kasu honetan erabiltzen ez diren espazio horiek eskaintzen. Hemen aipatu nahi nuen Marianok zioenaren beste alderdi bat, kubun badago adinen kontu bat, baina ez daukagu hainbeste gazte bizikidetzan egon nahi dutena. Adinetik arago ere ulertzen dugu hau guztia, ezagutzaren alderditik ere begiratzen dugu. Adibidez, elkarregi batek duen ezagutza, eta besteak ez duena, partekatzearen alderdia ere funtsezkoa da, kasu honetan. Eta hau aipatu nahi nuen partekatzeko arrazoiaren eta partekatzeko kideen kontuenetan, ez da. Hortik arago, noski alderdi ekonomikoa presente dago, eta hor ere badago, azken finean, arrazoi bat, jende askok ezin du agian alokairurik ordaindu, ez da gelarik ere, eta honek aukera ematen du beste eredu batzuetara jotzeko. Ikusten dugu gainera kubura etortzen direnek askotan bestelako bizikidetza bat bilatzen dutela. Ezagutzen duzun jenderekin egotea, dilistak egiten jakitea, ezagutzea, eta hori guztia pasoa dute. Eta beste mota bateko bizikidetza bat bilatzen dute. Elkar ulertzen, eta etxe sentsazio hori bilatzen. Azken puntuetara etorriz, emaitzez eta ikaskuntzez ere hitz egin nahi nuen. 5 urtez aritu gara eta atera ditugu zenbait ikaspen. Ez dira oso proiektu edo programa ezagunak, estatuan, ez da Euskal Herrian ere. Eta esan dezakegu eskura ditugun teknologien bitartez, 9.000 maister ibili direla, 1.000 jabe ere interesatuta daude, etxea partekatzeko, eta gainera estatuan ere hainbat bizikidetza sortu ditugu. Zer gertatu da bizikidetza horiekin guztiekin, baina esan dezakegu gehienak arrakastatsuak izan direla. Bizi esperientzia positiboa da parte guztientzat, baina badaude beste datu batzuk ikaspen garrantzitsuak direnak. Nahiko ehuneko handia dugu, uste baino lehenago bukatzen dutenena. Eta arrazoi nagusia normalean izaten da bizi ingurua barrak aldatu egiten direla. Normalean maisterrarenak. Eta aldaketa horren ondorioz bukatu egin behar izaten du bizikidetza horrek. Eta noski guztia ez da perfektua, eta batzuetan bizikidetza batzuk bukatzen dira beste arrazoi batzuengatik. Badakigu giza harremanak zailak direla, eta askotan konplexuak direla, beste batzuetan politak, eta beste batzuetan arraroak, eta batzuetan esperientzia batzuk ez dira ondo bukatzen, eta kontratua eten behar izaten dugu amaitu horretik. Arrazoi nagusia normalean izaten da, bizikidetzako batera ezintasuna daudela. Ez dagoela elkar ulertzerik, agian bakoitzak zituen espektatibak direla eta beste arrazoi batzuengatik ere bai, esaterako, errutina ezberdinak izateagatik. Horiek dira orain arte izan ditugun arrazoi nagusiak bizikidetza lehenago eten dugunetan. Eta amaitzeko, aipatuko dut norantz jo nahi dugun eta ze hortzi muga dugun kasu horretan. Hasteko, azkenari ekingo diot. Momentu ez hitz egiten du azken ikaspenak, eta pertsonez ere bai. Horrelako programez ari garenean, eta belaunaldien arteko harremanez, ulertu behar dugu ze unetan dagoen pertsona bakoitza. Hemen, esaterako, adineko pertsonen inguruan ari gara, eta momentu ez, etxea partekatzeko momentu ez. Kasu batzuetan, esaterako badago Gasteizen kasu bat, adineko pertsona batena,
duela pare bat urte, 2 urte eta erdi edo, kontaktuan jarri zen pertsona hau, etxea partekatu nahi zuen, eta prozesuari hasiera eman genion, baina gero jakin genuen pertsona hori duela gutxi geratu zela largun. Gurekin harremanean jarri zenetik bizikidetzan hasi den arte 2 urte inguru pasatu dira. Horregatik uste dut oso garrantzitsua dela ulertzea momentuaren gai hau. Agian pertsonak buruan ideia bat dauka, baina benetan hori egia bihurtu arte baliteke tarte bat pasatzea. Eta horrela uler dezakegu nolakoak izan daitezkeen prozesuak belaunaldien arteko bizikidetza hauek sortzeko. Lehen esan dudan moduan, erronka handietako bat da seguru sentitzea. Eta horretarako izan ditzakedan beldurrak lantzea, adibidez. Funtsezkoa da prozesu osoan gertatzea segurtasun sentsazio hau, eta noski judizioen alderdia ere oso garrantzitsua da. Asko daukagu epaien inguruan ikasteko. Hobekuntza handia ikusi dugu, baina jakin dugu bizikidetzaren hasieratik bukaerara asko aldatzen dela elkarren belaunaldien inguruko irudiak. Agian ze mania dituen, edo agian festa egitetik dator. Hori guztiak hautsi egiten dira askotan, kronologikoki belaunaldi ezberdinetakoak arren posible delako bizitzako fase batzuk partekatu izanak. Esaterako, 20 urte izan da ere, iriz aldatzean ziurrenik nire bizikideak dagoeneko bizi izan duen bizietapa bat igaro dut. Eta horrek guztiak epai horiek deseraikiarazi den ditu. Azken finean ikaspenen bitartez. Eta azkenik ez dut asko aipatu, baina esan dut badugula aplikazio bat, plataforma bat, eta erabiltzen dugula teknologia. Ulertzen baitugu teknologia erreminta bat dela, gauzatzuk bizkortzeko eta eskartzeko. Eta badakigu dena dela ez dela helburua. Beti pertsona batek egon behar du, teknologia jatzen ez den leku horietara iritsi ahal izateko. Guk lan hori egin ahal izateko. Eta ikaspena hauek nahi nituen azaldu, eta esan nahi nuen bidean gaudela, ikasteko bidean gaudela, belaunaldien arteko harremanak sortzeko bidean, bai etxe bizitzan, bai beste aukera askotan, beste eremu eta alor ugaritan. Beraz, oinez jarraitzen dugu, bidean nahi duzuen guztiekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aize, también por ceñirte al tiempo. Eskerriko asko Aize denbora hain zorrotz betetzagatik. Bueno, jarraian, Bizkaiara goaz, Portugaletera zehazki. Eta gurekin dugu Javier Ruiz, bera, udaleko gizarte zerbitzuetako zuzendari ohia da, eta eskertu behar dizugu, ona etorri izana, saltzeko nola sortu zen, nondik datorren, nahi duzunean bai. Me voy a poner aquí el teléfono por si acaso, y si no tú me avisarás, aunque... Hemen jarriko du telefona, bestela bisatu, bai, denbora gainditzen baldin badut. Nik uste labur eta zehatz arituko naizela. Lehenik eta behin eskerrak eman behar dizkiogu, ongizate gazteria eta erronka demografikoaren sailari. Barkatu, baina batzutan joan egiten da soinua. Moztu egiten zaio batzutan. Eskerrik asko, esan den bezala deitasun handiz tratatu gaituzuelako. Oia esan duzu, ni erretiratuan ez, bai? Erretiro hartu nuen, udalen eta ezaki zergatik, programan udala dioen, ezakigolako zergatik, udalak erabaki duen ni parte izateko, bueno, gizarte segurantza ordaintzen dit, baina, bueno. Egia da, ni gai hauetan lanean aritu nahi zela, baina orain voluntario gisa parte hartzen dut. Oso animatua nahi zelako eta bultzadori sentitzen dudalako gai hauetan lan egitekoa. Oso atsegina da lau esperientzia biltzen dituen bai honetan egotea, Intirekin batera, eta bitxia iruditu zait, ni naizela, belaunaldien arteko bai honetan, zaharrena, ez? Aldaketak ere pixkanaka onartu behar ditugu. Niri kosta egiten zaite begira, motxila eramaten dut, adolescentes en tiempo de crisis dio, bai?
Kongresura 2009koa da, eta nik oraindik ere motxila berdina erabiltzen du. Bueno, beraz, oso ongi ulertu dut adinen kontu hori, ez da, eventualaren hori, gertatzen denaren araberako adin hori, eta abar. Bueno. Esan behar dut ere, saiatuko naizela, naiz eta orain arte ez diodan zorrozki heldu gaiari, bai saiatuko naizela azaltzen oso modu soil batean gure esperientzia. Esperientzia honen testu ingurua bada gizarte zerbitzuetatik zerbitzu guztietarako aplikatu nahi izan dugun metodologia eta filosofia batean oinarritutakoa. Gizarte zerbitzu guztietan erabiltzen da metodologia eta filosofia hau, eta guztietan erabiltzen da belaunaldien arteko ikuspegi hori. Albaro hemen dago, ez diot ikusten aurpegia, aspaldikotik. 20 urtez egon gara elkarrekin lanean, agian ez 20 urtez, baina uste bera gazteagoa dela, baina bueno, urtea daramatzagu elkarrekin lanean, eta integrazio lan hori egiten belaunaldi arteko politika hori zerbitzu guztietara ekartzeko. Lehen lideri kontatu diot Asierrekin izandako esperientzia traumatiko bat, zentro batean gertatutako, baina tira, gehiago luzatu gabe. Azaldu egingo dut, belaunaldien arteko lantaldea, zertan den. Ez naiz luzatuko, eta ez dut justifikatu nahi, zer abantaila dakartzan belaunaldi artekotasunan Marianok, lehenengo izlariak guztiek azaldu dutelako, dagoeneko. Baina nola sortu zen? Ezin egon batek bultzatuta. Eta jaso egin zen dagoeneko, hiri atseginaren lehen planean. Portugaleteko adinekoekiko atsegina izateko helburu hori zuen plan horrek hiria atsegina izan zain nahientzat. Duela 4 urte garatu genuen eta Bizkaia lagunkoia eta barrekin egiten den bezala, kasu honetan 40 pertsona izan genituen gurekin lanean. Eta gure helburua zen jakitea adinekoek zer zailtasun izaten zituzten Portugaleten eta zer egin genezaken hori hobetzeko edo desagerrarazteko. Eta planaren baitan bada esparru bat niretzat oso garrantzitsua dena eta hor sartzen dira zuzen ere belaunaldien arteko harremanen sustapena eta abar. Hori guztia jaso egin zen planean eta noski plana udalari helarazten zaio, baina zehazki planarekin batera helarazi genion zer egin genezakeen helburu hori betetzeko. Planak adinekoen kontseilura bideratu zuen, udal gizarte zerbitzuetako azpitalde bat da, baditugu ere haurtzaroarena eta abar, beraz ekarri zuen adinekoen kontseilura proposamena onartu zuten haiek, eta adinekoen kontseiluaren baitan belaunaldien arteko lantaldea sortu zen. Lantaldea 2023ko apirilean hasi zen lanean, eta helburua zen udaletik, udalari ere interesatzen zaiolako, urteak direlako, belaunaldi artekotasuna landu delako, interesatzen zaio ikuspegi hau, helburuak hasieran ere aipatu du, horri iruditzen zait guztiok bat gatozela. Eta taldeak badu helburu bat. Badakigulako belaunaldi arteko jarduerak daudela udalerrian. Eta helburua da balio bat ekartzea eta areagotzea hainbat belaunaldi elkarrekin egoteko eta harremantzeko espazioak eta tarteak edatzea, gehiago izatea. Beraz, oinarriak aipatu direnez, ez naiz honekin luzatuko, belaunaldi arteko elkartasunaren kontzeptua nik ez dut argi eta garbi ulertzen iritziz gauza bat da elkartasuna, eta iruditzen zait belaunaldien arteko politikek beste kontzeptua dutela, baina kontzeptu hori hor dugu berriro pentsatzeko horretan, eta bestalde helburua da belaunaldien arteko lankidetza eta interakzioa bultzatzea. Baina horrez gain, 23ko ekainaren 6an lanean hasi zen belaunaldi arteko lantalde horretan,
Deialdia egin zitzaien, dagoeneko belaunaldi arteko jarduerak garatzen zituzten eragile guztiei. Direla ikastetxeak, aisialdiko taldeak, gazteria zerbitzuak, kultura zerbitzuak, gazte taldeak, adinekoen taldeak, eta aipatu egin behar dut, proiektu hau berezeki bultzatu duelako Portugalete hiri adeitsua proiektuaren baitean, bada Alberto, bere izan da esango nuke erabakigarria, bera gabe, ez genukelako proiektu hau aurrera aterako. Erakunde hori guztiak bildu egin ziren, eta mahai gainean jarri zituzten jada egiten ari ziren jarduerak. Eta hori edukita, guztiok parte hartu bai genuen honetan, galdetu genien, eragile horietatik zeinek izango lukeen aukera zabaltzeko lanerako eremua, edo proposamen kopurua, edo talde kopurua, edo harreman kopurua. Eta horren arabera mapa bat egin dugu, eta ikusiko dugu. Eta mapa horretan ikus ditzakegu Portugaleten edo zein adinekin lan egiten duten entitateak, erakundeak. Portugalete bi amigable, hartu emana, gazteria, hor ikus ditzakezue izan guztiak Elkarni Ruperto Medina, Aisialdi Sarea, horiek guztiak daude lantalde horren baitan, 2003ko ekainean lanean hasi zen, azpitalde horretan hasi ziren biltzen, eta mapa batean jaso ziren egiten zituzten jarduerak. Eta horren arabera, ahalegin bat egin da ikusteko, ea baten batek aukera edo gaitasuna izango lukeen zabaltzeko bere jarduera edo eremua, adibidez, agian ikastetxe batek aukera izan zezakeen talde gehiago sortzeko, baldin eta interesa baldin bazuten parte hartzeko, aurretik ere parte hartzen ari zirelako belaunaldi arteko jardueretan. Beraz, horixe ikusi genuen, ea badagoen gaitasuna, aisialdi taldearekin adibidez harreman gehiago ezartzeko. Eta horren arabera, 2012an lehen aipatu du eta aurretik gauzak egiten zirela, zahartze aktiboari buruzko biltzar bat egin zen 2012an, eta egin zen izan zen proposamen ordenatu eta formal bat helarazi. Erakunde horiei, ikastetxeei, eta esaten genien, aukera hau dituzue hartu emanakek egiten dituenak, aspaldikok egiten dituenak, eta parte hartu nahi duten ikastetxeak harremanetan jarri ahal izan daitezke, horrela. Eta esango nuke lantaldearen lehenengo arrakasta izan dela egin den lana bera. Hilean behin, bildu dira, urtebete baino gehiagoz, eta ezarri diren harreman horiek. Izan ere, elkar ezagutu ahal izan dutelako, jakin ahal izan dute, zer egiten duten, sinergia sortu dira, eta izuzen ere hori da osagerik garrantzitsuena. Ikastetxeei ikasturte hasieran, ekainean lehenengoz eta irailean bigarrenez, honen berri eman genien. Beren ohiko jarduaren baitan sartu ahal izan ditzaten jarduera hauek. Ez direlako aparteko jarduerak, ez hitzaile batek nahi badu, har dezake talde bat, edo talde bat baino gehiago, eta antolatu, adibidez, hartu emanak egiten duen bideo lehiaketan, parte hartzea eta bideo bat egitea, eztabaida pizten dira, parte hartzaileekin, edo demagun zinema programan. Zinema programa bat egiten delako gazte eta adinekoentzat. Nortzuk parte hartu nahi dute, horrelakoak egin daitezke. Badagoelako ezakit ezagutzen duzuen irudibizia proiektua, edo osasuna sustatzeko egiten diren proiektuak, lan egiteko modu horren arabera lortzen duguna da eztabaida bat gertatzea, gazteen artean, adinekoen artean, eta gero elkartu egiten ditugu eztabaida bakar batean. Hori da lantaldearen helburua. Harremana bera, eragileen artean sortu den harremana bera, antzeko jardueretan aritzen direlako,
eta bestetik sortzen den harreman hori. Interesa izan dezaketen eragilekiko harreman hori ere. Beraz, une honetan 25 proiektu aurkeztu dira, jardueren kartografia horren barruan, jasota daude, eta parte har dezakete haurrek, gazteek, adinekoek, helduek, eta guztira 14 dira parte hartzen duten eragileak. Akonpainamendua ikastetxean. Hori egingo luke eragile bakoitzak proposatzen dena ez da udalak jarduerak egitea. Udalak egiten dituelako dagoeneko bere jarduerak. Ezartzen dena da harreman bide bat talde formal horien eta eragile hauen artean. Baldin eta harremanetan jarri nahi badute. Osartzen dira, aurrekin, gazteekin, adinekoekin egiten duten taldeak ere. Talde formalak. Udalak, noski, baditu behar batzuk, eta egiten ditu ekitaldi formalak, ikusgaitasun handikoak, eta horrela, apirilaren 29an aurten, ospatu nahi izan zen belaunaldien arteko eguna, eta hori ikusi zuten esan zuten, belaunaldien arteko eguna ospatu behar badugu izan dadila lankidetzan, elkarlanean, eta horretarako lan bat egin beharko dugu, txertatu beharko dugu, kurrikulumean, eta abar. Eta udalean onartu zuten agian 2025an islatu ahal izango zela lantalde horren emaitza. Gogoan izan dezagun, lantalde horretan egiten dena dagoeneko egiten ari zela egiten dena izan da pixka bat gehiago bultzatu, hobetu, eta 2025ko aprilaren 29an erakuslei hori izango du. Bueno, es curioso, he puesto el teléfono y no he mirado la hora en la que... Telefonoa prestatu du, baina ordua begiratu gabe. Sukaldean bezala jartzen dut heltzea, eta gero ordulariari begiratzen diot, berandu denean. Sí. Si funciona, no sé, como el enlace estará ahí, ¿no? Había dos... Esteka bat bazanuen bideoekin ez, bideo pare bat banituen. Eta ez dut esan. Eskerrak argazkiaren eskubideak erdibana ordaindu ditugune, biok erabili dugulako berbera horrela merkeago ateraza digu, horrela aurreztu egin dugu, ez hau beste arrazoirik. Ezakit ikus dezakegun. Vídeos. Bideotako bat ikusteri badugu? ¿Con esto? Honekin emango diot? No. Aquí habrá una. Sí. Sí. Y volumen. Sí, esta sí. Sí, porque la otra es más un vídeo que hemos hecho para fomentar el respeto a la... Beste bideoan adinekoen errespetua bultzatzeko asmoa genuen. Eta hau da, belaunaldien arteko jardunaldi bat. Iaz egin genuen, gazte gelatik. Gazteria arlotik. Esto parece un día singular y especial. Egun berezi bat dirudi, baina Albarori galdetzen badiozue, etengabe egiten ditugu horrelakoak, eguneko zentroekin, Sarrokeko eguneko zentroarekin, Aspaldikoko egoitzarekin, eta barrekin, etengabe egiten ditugu horrelakoak. Ya será más difícil volver. Orain, itzultzea zailago izango da, ezta? Listo. Y bueno, esto era lo que... Horixe zen, azaldu nahi nuena. Eta nik uste, zuzen ere, lantaldearen interesa badela, lantaldea bera. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko, Javier. Al principio de todo has dicho...
Eskerrik asko, Javier. Hasieran esan duzuguna oso xinplea da. Marianok ere esan du, ez? Batzuetan, xinpletasunen ere gauza asko aurki daitezkeela. Hainbeste eragilerekin, erakunderekin, lantalde bat sortzea, inanitzak izanik, eta belaunaldi artekotasuna egonik, badirudi beharrezkoa dela, hitz egitea, argitzea, hor egonda ezagutza transferentzia bat zure aldetik ere ez, beraz, eskertzen dizut. Maider... Bai, nahi baduzu segi, ni bitartean aurkezten dizut. Bera, Maider Irizarri da, bagoaz orain Gipuzkoara, eta bada etxe bizitzaren inguruko, beste esperientzia bat, kasu honetan herri txiki batean aplikatzen dena, eta horrek ere badauka berezitasuna, uste dut nik. Zehazki Usurbilera goaz, Maider Usurbilgo udaletzi dator, bera bertan gizarte langilea da, eta oraintxe momentuan komentatzen zidan ekozaintza sistemen inguruan koordinatzaile lanetan dabilela. Berak aurkezpen euskeraz egingo du, ez da, Maider? Jakin dezazuen baita ere, eta nahi duzunean... Lehenengo hori eskertzea behatu zeri topaketa hontan parte hartzeko gonbitea luzatu digulako, eta Usurbileko esperientziari buruzko daukazuen jakin nahi horregatikan. Eta, kokatze aldera nik komentatuko dut, nik gizarte zerbitzutatik nator, eta igual pizkatxo bat aurkezpena, gizarte zerbitzun testu inguru hortan kokatuko dut, bai. Txirikorda berez ez da gizarte zerbitzuetatik kudeatu den, emango diotoni, ez da? Zelan ematen zaio? Honi, ez da? Bai, barkatu, Jesus. Barkatu, que ni teknologiarekin ez nahiz ondo moldatzen. Hori, ez da gizarte zerbitzutatik kudeatu den ekintza bat. Udaleko ekipamendu bat da, eta berez hirigintza saietik sustatu da, bai. Lehenik eta behin, argazkitxo bat, ikusi ezazuen eraikina zelakoa dan, eta hor pizkatxo bat ez dakit oso ondo ikusten da, baina, Usurbileko alkatea azaltzen da, baina berez ere bai Txirikordako biztanleak dira. Ikusten dezue, bai diatzela generazio artekoak edo adina desberdinetakoak, baina ez bakarrik hori. Baizik eta bai, herrialde desberdinetako jendea ere badago, eta hortaz aniztasuna ere kontutan hartzen da proiektuan. Bai, esan deten bezala, ez da gizarte zerbitzutako proiektu bat, beraz ez dago gizarte zerbitzutako zorroan, eta gizarte zerbitzutatik guk ezin dugu baliabide bezala eskaini. Bai, orduan, da proiektu nahiko berritzaile eta esperimentala, bintzat guretatu Usurbilen. Orain hasi da pizkatxo bat bere ibilbidea egiten, eta, aber zer emango digun. Orduan, gizarte zerbitzuen proiektuan zein parte hartze izan duen edo, guk egin deguna pizkatxoa gizarte zerbitzutatik izan da, 65 urtetik gorako pertsonen eskaerak jaso eta kudeatu ditugu. Gero esplikatuko dut, baina, prozesu parte hartzaile bat zabaldu zen 2019 urtean pizkatxo bat proiektuaren nondik norakoak eta zehazteko, bai gazte jendeak eta adineko jendea parte hartu zuen, eta beraiek azaldutako edo garatutako ideia guzti horiek eraman dira, gero edo udalak eraman ditu ordenantza batetara, horiek arautu egin dira, bai. Eta arautze hortan ere bai, arautu da, 65 urtetik aurrerakoen sarrerarako baremazio hori. Eta hortan gizarte zerbitzuek ere bai parte hartu dute baremazio horren eraikuntzan edo. Eta baita ere, esan beharra dago, guk hor 65 urtetik gorakoen baremazioak egiteaz aparte, pertsona horien eskaera jaso ditugu eta baita ere elkarrizketatu ditugu pertsona horiek eta azaldu diegu Txirikordako proiektu komunitario hori zertan zeitzan. Ze jendeak askotan
ezekien oso ondo, proiektu komunitario bat, intergenerazionala, hori zedan, eta kokatzen laguntzen genien pertsona heldu hoiei, proiektu hortan, ze gazteen artean, gazte jende asko apuntatu zen, hasiera batetikan ekimenera eta proiektura, gazte jendearen kasuan egin zen zozketa bat, baino lehenengo botean, 2022 urtean zabaldu zenean eskaerak egiteko garaia, 75 urteko jendea, jende heldu gutxi apuntatu zen. Eta gero, 2024 urtean orain maiatzean inaugurazioa egindanean, ikusi da, jende heldua gonbidatu dugu bebai inaugurazio hortara, eta hor ikusi da, gauzak ikusteak, erlazioak edo batak besteari esaten diona, baino ez igual gizarte zerbitzutatik baizik eta beraiek, proiektuan ja parte hartzen ari ziren hoiek adierazten zutenak, ze inpaktu eta ze eragina daukan, eta nolan animatu den askozaz jende gehiago, bizibilizatu danean, eta elkarrekin pizkatxo bat hori ikusi dutenean. Pizka kokatze aldera, norentzat da, esan dugu, 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat, pizkatxo bat emanzipaziorako edo, garai hortan daudenak, Marianok esango luke agian ezetz, baino hori hausnarketarako beste hildoa zabaltzen digu ere bai, eta 75 urtetikan gorakoentzat. Bai, dago Usurbien kokatuta, Ugartondo auzoan da, ze da hausune berri bat. Etxe bizitza pilo bat egin dira, eta hoien artean eraiki da auzo berri bat Usurbien, eta hoien artean dago Txirikordako eraikina ere bai. Txirikordak 16 etxe bizitza dauzka, 8 dira, edo 8 gazteentzat, esango genuke, eta beste 8 75, helduentzat, bai. Jabegoa Usurbilgo udalarena da, eta izaera, norberaren beharrak asetzeko etxe bizitza pribatuak dira, hau da, hau ez da, izek esan duen bezala, etxe bizitzetan generazio arteko jende desberdinak konbibitzen dula, baizik eta bakoitzak dauka bere eremu edo espazio pribatua. Etxe bizitza txikiak dira, azalera aldetikan txikitxoak dira, eta ematen zaio garrantzia espazio komunitarioei. Dauzka espazio komunitario handiak, txoko edo sukalde komunitario bat, areto bat, gero terrazak eta bebai, izan beharrean bakoitzak gaudegu orain ohituak igual, bakoitzak bere etxean, bere terrazatxo eukitzera, eta hori baiatuta eta hola eukitzen dugu. Kasu hontan dira, espazio zabalak, sustatu nahi da elkar bizitza hori. Baino, aldi berean bakoitzak bere espazio pribatu horiek mantenduz. Zenba denborarako, gazteen kasuan 5 urtetarako, esleitzen dira, etxe bizitzak, eta gero ulertzen da pertsona horiek atera beharko diela, eta helduen kasuan 5 urtetarako izan daiteke, baino hor ere guk gizarte zerbitzutatikan baloratzen dugu gero ia 5 urte horietan pertsonak badaukan irtenbide bat, ez oraindikan egokia den txirikordan mantentzea, edo gero transitatu behar duen beste baliabide batzutara. Adibidez, Usurbilen bebai orain dela urte bete ja, zabaldu dute zaintzadun etxe bizitzak, martiakoak, gurtzegikoak, horra edo beste etxe bizitza baliabideetara transitatu behar duten, edo bestela, ematen zaila aukera bertan geratzeko biziproiektu bezala. Eta funtzionamendu aldetikan, lehen esan deten bezala, prozesu parte hartzaile bat zabaldu zen, hor beraiek edo, beraiek ez, baino gazte kolektibo biek, pizkatxo bat iritikat kooperatibaren bide laguntzarekin, adostu zituzten Txirikorda ze ezaugarri izan behar zituen eta zer nolako izan behar zen, eta gero hori udal ordenantza batetara eraman zen, eta baita ere orain, ja bizitzen ari diazenak, zabaldu ze kooperatibaren bide laguntzarekin ere bai, arautu dute beraien barnea araudia, nola antolatuko diren, kasu hontan asamblearen bidez antolatzen ari dira, udalarekin zeinek egingo dituen komunikazioak, pizkatxo bat, beraien barnea araudi eta
zera guztiak beraiek adostu dituzte, eta hortaz, naiz eta udal ekipamentu bat izan, dauka autogestiorako bokazioa. Udalak nahi du, ahalik eta gehien, beraiek egitea, beraien ibilbidea. Zergatik eta nola? Ez da kasualidadea bez, holako ekipamendu bat igual usurbilen egotea. Esatea nahi detena da, badagoela herrian, tradizio bat edo bai belaunaldi artekotasuna sustatzeko eta baita ere parte hartzerako. Badaude belaunaldi artekotasuna lantzen duten beste proiektu batzuk gaur egun eta lehendikan ere existitzen zirenak usurbilen adibidez, hori eguneko zentro, eguneko arreta zerbitzua udalekoa dana, edo orain egurtzegiko zaintzagun etxe bizitzetan egiten dira herriko eskolekin ekintza intergenerazionalak. Eguneko zentroa ere bai, orain egurtzegin dago kokatuta, baino lehen egurtzegindegiaren ondoan zegoen kokatuta, eta beti eduki dute hor hartu eman bat. Baita ere pasan urtean, Usurbileko Zubietan dagoen lanbide eskolakin, tableten bidezko programa bat egin genduan, beraiekin elkarlanean, eta pertsona nagusiek teknologia berriak eta bar erabiliz komunikatzen ziren gazteekin. Edo gaur egun zaintza ekosistemaren barruan zaintza komunitarioarekin zerikusia daukan, goazen kalera ekimena, egiten da pizkatxo bat erlazioak eta sustatzeko, eskoletako aurrak eta ateratzen dira, eta baita gero herritar guztiei zabalikan dagoen ekimen bada. Baina, ez naiz luzatuko hauekin, ze hainbat dira. Lehen esan bezala, berez proiektuaren ideia 2019 urtean hasi zen, udalari heldu zitzaion hori Ugartondoko auzune hori eraikitzeko proiektua, eta horko karga urbanistiko batetatik eratorrita lursail bat eskuratu zuen udalak. Eta lursail horrekin udalak pentsatzen zuen, etxe bizitzak edo egin beharrean, komunitateari edo herriari etekin bat emango zion proiektu bat egitea. Orduan, hor zer egin pentsatzeko, udalak hausnarketa bat egin zuen eta ikusi zeban, gaur egun bai badagoela gazteen aldetikan emantzipazeko edo etxe bizitzara, lehen etxe bizitza behintzat lortzeko, eta gero ere bai, baina zailtasun bat, eta gero beste parte batetikan, helduen artean, askotan badagoela nahi gabeko bakardade hori, edo batzutan ere bai, naiz eta beraiegia etxe bizitza bat izan, barrera arkitektonikoak eta horrela direla medio, beraien etxe bizitzetan ez dietenak lagatzen helduei bizitza duin bat izaten edo erlazionatzen eta horrela. Orduan, jaso zituen kolektibo bi hoien beharrak eta pentsatu zuen udalak, hoiek biak uztartuz, proiektu bat egitea. Bai. Eta hori, horrela pizkatxo bat sortu zen, ekimena. Nahia da, gazteek daukaten repris edo gauzak egiteko nahi hori, eta proiektuak egiteko nahi hori, bateratzea pertsona helduak izan dezaketen bizi esperientziarekin eta elkar zaintza sare bat sortzea. Txirikorda hori esatea nahi du, sare horiek sortzea bata bestearekin. Eta hori ere bai gero komunitatean izan dezala bai onura bat. Bai hori. Belaunaldi artekotasunari nondikan heltzen zaion? Pizkat hortikan. Ezaugarri nagusiena dira dala proiektu belaunaldi artekoa, baina da proiektu komunitario bat. Eta elkar zaintza jartzen du balorean. Eta hortaz aparte, Txirikordako komunitatean parte diren hoiek bata besteari ematen dioten laguntza hortaz aparte, baita ere gero dauzkate ordu komunitario batzuk, edo herriari
proiektu sozialetan eskaini beharreko ordu batzuk. Bai, beraiek egin dute, antolatu dute orduen bankuaren arabera, 8 ordu daukate bakoitzak, bai barne proiektu hori, baino gero beste ordu batzuk ere bai, herrian dauden beste proiektu sozialei eskaintzeko. Adibidez, hor nahi da uztartu pizkatxoa zaintza ekosistemarekin, eta hortze gabiltza pizkatxoa, beraiek orain hasi dira beraien ibilbidean, eta Txirikordako biztanleak bai daudela orain pizkat, beraien barne araudiak eratzen, beraien konbibentzia taldea egiten, orain beste 3 pertsona nagusi sartuko dira ere bai proiektuan, eta daude ibilbide guzti hori egiten. Belaunaldi artekotasun izaera hori eta talde koexio hori eta baloreak eta guztiak lantzeko eduki dute bebai bidelaguntza bezala edo bidelaguntzaile bezala eta izaten jarraitzen dute Zabalduz kooperatibako dinamizatzaile bat. Eta zesan behar nunik, enbalatzen izela eta gero azte zaizki, bai, hori, bai, belaunaldi artekotasunari heltzen diotela ere bai, bakoitzaren burujabetasun eta bizi proiektutatikan. Hau da, bai gazteak eta bai pertsona helduek, bakoitzak, naiz eta komunitate hortan parte hartu, gero bakoitza dauzkate bere bizi proiektuak eta beraien bizitza. Baino, bata besteai, bide laguntza bat ematen diote edo ematea da oinarria, bai? Eta, hemen pizkatxo bat parte hartze prozesuaren zer argazki bat, eta hauek dira gero, ja, zizia zenian bizitzen, Zabalduzekin egin zituzten saio desberdinak. Asko enroiatzen nahi, ez? Eta, gero bideo txiki bat jarriko dugu, ez dakite hori ja teknikariek esango diate nola egin, nik uste beraiek azaltzen dia zela eta laburbilduko duela hobeto igual nik orain azaltzen nahi naizena, bai. Baina, bukatzeko emaitzak eta irakaskuntzak. Esan deten bezala, Txirikorda da proiektu bizia. Orain hasi dira eta emaitza eta irakaskuntzak proiektua hasten doan enean ere nik uste emango dizkigula gehiago. Baina, hauek gu bote prontoan behintzat orain jaso ditugunak edo iruditzen zaizkigunak garrantzitsua diazenak. Alde batetik, olako proiektutan bide laguntza bat izatea edo akonpainamentu bat izatea, ezinbestekoa ikusten dugu dela, ez? Komunitate hori eratzerako orduan. Guk adibidez hori Iritikat eta Zabalduzeko bide laguntza horiek izan ditugu. Bai, gero, ez dela baliabide isolatu bat. Gure kasuan da, zaintza ekosistema edo usurbil herri zaintzaile horren parte edo beste baliabide bat. Hau da, beraiek bai komunitatean, Pizkat Marianok esaten zuena, ez? Ez gaudela bakarrik, gaude danak interkonektatutak. Orduan, beraien onurarako eta komunitate horren onurarako sortzen eta egiten dutena, gero dauka, herriko beste pertsonengan ere bai, onura bat. Eta hor, sortzen diezen sareak, diaz pizkatxo bat landu nahi diazenak. Bakardadea saiesteko tresna baliagarri eta berritzaile bat dela iruditzen zaigu. Eta, gero hori, gehien bat helduei ematen diela komunitatearen parte jarraitzen izateko aukera bat. Eta sentitzeko beti aportatzen dute, baina sentitzeko aportatzen dutela, ez gehiago. Eta isolamendu hortatikan ateratzeko. Zelen esan bezala, jende asko adibidez bizi da, etxe bizitza batzutan, igogailurik gabe, ez dionak bermatzen eta ez dionak permititzen, besteekin relazionatzeko, orduan hortik. Eta, hori, mendekotasunak, hori da, guk 3. adinekoen kasuan gehien bat, mendekotasuna eta instituzionalizazioa atzeratzeko baliabide bat izango litzake. Eta, gero hori, azkenean, lehen edo orain dela 50 edo 100 urte genituen komunitate edo auzoko komunitate horiek berreskuratzeko era bat dala, ez?
Oso denbora gutxitan, gizarteak demografikokita izan duen bilakaeragatikan, pasatu gera, igual familia hunditan bizitzetik eta auzoko ateak zabalik eukitzera, oso familia nuklearretan eta oso gure etxeetara barrura bizitzera. Orduan honek ematen du aukera, pizkatxo bat bizitza komunitario hori berreskuratzeko eta ez bakarrik helduen kasuan, baizik eta igual gazteen kasuan ere bai, beraiek igual familia aldetikan eta sostengu gutxi izan badezakete, horrek ematen du beste sare bat, eta hori garrantzitsua da. Eta gero hau pizkatxo bat gure hausnarketa bat, gaur egungo erronkei gizarte zerbitzutatikan eta irtenbide bat edo emateko, izan behar garela pizkat imaginatiboak eta hasi behar gara zela beste baliabide mota batzuk sortzen, ezta? Ez bakarrik igual batzuk gazteendako eta beste batzuk adinekoendako, baizik eta pertsonen bizi proiektutan eta pertsonen nahietan eta oinarritutako baliabideak igual pentsatzen hasi beharko ginatekela. Eta, listo. Eta bideo ez dakite, bai. Nik zeu zein biotez. Listo, vale. Nos asomamos a uno de los balcones comunitarios de este edificio de vivienda pública en alquiler de Usurbil, Guipúzcoa. Tiene 16 apartamentos, 8 para jóvenes de entre 18 y 30 años. Hay otras 8 viviendas destinadas para personas mayor de 65 años. Aquí vive Aira, con 28 años ha logrado por fin emanciparse. Iñaki, de 70, también forma parte de esta comunidad intergeneracional donde unos combaten la dificultad de acceso a una vivienda y otros la soledad. La gente joven te da otro punto de vista y te da mucha vida. Me permite tener mi independencia, pero poder ahorrar. La cuota en función de los ingresos de cada uno se revisa anualmente y oscila entre los 90 y 250 euros al mes. Aira, como el resto de jóvenes, podrá residir un máximo de 5 años. Para los mayores de 65 como Iñaki, el alquiler es indefinido mientras no sean dependientes. Las viviendas son de 1 y 2 habitaciones. Pues en mi caso tengo una casa de 1 habitación con una sala y una cocina. Y luego esta terraza que comparto con otras 2 viviendas, que en este caso son 2 vecinos. El edificio está construido de tal manera que facilita la comunicación mucho. El diseño tiene todo galerías exteriores, ayuda a que eso se produzca en interacción, ¿no? Pues cuando sale un vecino está prácticamente en contacto visual con el que está en la planta superior, inferior. Muchos de los encuentros se producen en la lavandería, en este comedor común o en esta sala de reuniones. Los espacios comunes se consensuaron en un proceso abierto a la ciudadanía. Aquí todos están sujetos a responsabilidades de limpieza y mantenimiento que rotan y se deciden en comunidad. En el caso de las personas mayores, imagínate, pues por una dolencia no pueden hacer X trabajo, no hay ningún problema, pues los jóvenes ayudamos a hacer lo que sea. Este innovador proyecto de vivienda pública intergeneracional se ha levantado en un terreno que el ayuntamiento adquirió por ley en una reordenación urbanística. Esta parcela la ha recibido el ayuntamiento de forma gratuita y luego el edificio que se ha construido, que ha costado de alrededor de 2 millones de euros, un poco más, la ha pagado la propia operación urbanística gracias al 15% de los beneficios. Bueno, mila esker Maider, nik bideia azpimarratuko nituzke, bata hasi guzula basura salpenarekin pertsonen bizi proiektuen izaera integrala, ezta? Etxebizitza garrantzitsua da, baina komunitatea eta bigarren ideia, de hecho, azpimarratuko nukena da, zelako garrantzia daukan komunitatean aurretiaz lanketa bat egotea, ez? Cuando hablamos de tejido comunitario, ez? Horrelako proiektu bat martxan jartzerak orduan. Eskerrik asko, eta, bueno, hemos llegado por fin a la... Iritsi gara azkenik Arabara, eta hemen egoteko egia esan, kosta zaigu ona heltzea. Asier Manero daukagu hemen, bizan egiten du lan, eta ziurrenik
berako beto azalduko du, baina Bizanek animazio soziokulturalari heltzen dio, hainbat zentro daude, okerrezpan dago, 16-17 dira, eta zu Bizan San Martinetik zatoz. Ez naiz asko mugitu behar izan, egia esan. Yo soy animazio soziokulturaleko teknikaria naiz Bizan San Martinen, eta lehen adinekoen zentro soziokultural deitze zitzaion Bizan info ere badaukagu, adinekoentzako informazio bulegoa, eta udal zentroak dira, udal instalazioak. Proiektu bat aurkeztuko izuet, epe luzekoa, duela hainbat urte sortua, eta 3 zutabe nagusitu. Lehenengoa Gasteizko Santa Maria Eskola, hemen gertu dago, gainera, eta ikasle gehienak beste herrialde batzuetan jaioak dira, edo bestela beste herrialde batzuetan jaiotakoen familia dira. Beste figura garrantzitsua da, Kokuk elkarteak jarritakoa, eskoletan lan egiten duten gizarte hezitzaileak dira, eta irakasleen osagarri dira gizarte hezitzaile hauek azken finean, ikasgelan egiten den lananen osagarri moduan aritzen dira. Bizan zentroak ere bada ditugu. Justu dira Aktibatu Barrio izeneko proiektuak edo taldeak. Aktibatu Barrioko taldeak bere garaian planteatu ziren eskuartu alizateko hauskortasun egoeran zeuden pertsonekin, bai gizarte mailan, familia mailan, maila ekonomikoan, fisikoan, eta bar. Proiekturi hasi zen 2018an. Kokuketik etorri ziren eskolan zerbait egiteko asmoz, laguntzeko asmoz, eta saiatu ziren zerbait egiten aurrekin, azken finean hori planteatu zuten, eta lerro transbertsala da guztiz. Iniciativa también de las propias personas mayores y las... Aurrekin eta adinekoekin egiten dugu lan, eta inoiz ez dugu ezer inposatzen. Parte hartzen duten guztiek nahi duenak bakarrik parte hartzen du, hori garbi dago. Hiru pertsona mota ezberdinekin hasi ginen, hobeto esan da, 3 gela ezberdinekin. 5. eta 6. mailarekin hasi ginen, gero beste talde batekin, eta iniziatiba horrekin hasiko naiz lanean, 15 adineko pertsona hasi ziren momentu horretan, gehienak bakarrik bizi zirenak, ikasketan lehen mailakoa zen, eta ikasleak 24 edo 25 ziren, 11 nazionalitateetakoak hain zuzen, eta horrek noski baldintzatzaile batzuk ezartzen ditu, deudeari gabe. Abegikortasuna lantzen hasi ginen, Bizanetik aspaldi daramagu horretan lan egiten, Euskadi Lagunkoiarekin batera, baina hori egunerokora eraman nahi genuen, eta abegikortasuna ekarri nahi genuen errealitatera. Zer egin dezakeen nik, nire ingurukoek bizimodu erosoagoa izan dezaten. Zahartze simulatzaileak ditugunez, hau da, mugikortasun, entzumen edo ikusmen zailtasunak izateko, simulatzeko gailuekin bitartez, jolas bat egin genuen. Jakiteko, zer egoera bizitzen dituen horrelako
baldintza dituen norbaitek eta zer egin dezakenik hori errazteko. Esaterako erakusten dugu, ezkerrean behean edukiontzietan, badagoela ate bat, zaborra goraino igo ezin dezaketenentzat. Nik egunerokoan noski saiatu behar dut eskuinean botatzen eta ezkerretan hori ez betetzeko. Hori adibidez ez zekiten ikasleek. Hora hemen egin genuen probetako bat, betaurreko batzuk jarri genizkien, ia ikusi ezin zuten betaurreko batzuk, eta esan genien idazteko bidaia agentzia bateko bidaietako zerak, xetasunak eta gero, solasaldi batean hitzein genuen, ze zailtasun topatu zituen, eta, bizkornoa urte asko direlako, eta denan bizkorrean bildu behar dudalako, baina tira, saiatuko naiz. Hemen beste irudi bat, ikus dezakezue gurpila aulkian doazela, eta hemen eskuinetako honengatik jarri dute. Andre bat ikusten duzu eta aur bat, Juli, dagoeneko zendua da. Baina oso azkar konektatu zuten, bi pertsona hauek. Aurrak amona esaten zion eta adinekoak biloba esaten zion, eta eskolatik haragoko kontuak sortu ziren hor, azken finean hori da helburua, ezta? Eta azalduko dugu gero komunitaterako horrek zer garrantzi duen, baina hainbat gertatzen ziren esaterako. Behin osabarekin zijoan eta haren adopziozko amonak eta osaba komunikatzeko interpretalan egin zituen. Osabak ez baitzuen gaztelaniaz egiten. Eta hortaz, migrazio prozesuetan aurrek badute zer egina. Askotan gurasoak datoza lehenik eta aurrek aitona amonak zaintzen gelditzen dira. Eta hona etortzen direnean, hainbeste denbora eman duen pertsona hori falta da, aitona eta amona falta da. Eta nolabait, proiektu honetan berreskuratu egiten dute berriz lehen faltan zuten figura hori. Hemen batzuetan aitonak eta amonak zarrabak dira, ezta haien herrialdetan 70 urteko aitona amonak dituzte eta hemengoek 80 zenbait urte. 5. mailan hasi ginen eta 6. mailan ezarri genuen, bai gazteek, bai adin nagusikoek eskatu zigutelako eta proiektuarekin eta esperientziarekin jarraitu genuen. Ikusi genuelako, ahal genuela, apur bat gehiago landu. Jolasekin hasi ginen. Esan genien, pentsatzeko eta antolatzeko aurrekin jolasteko zenbait jolas. Eta hor, ikusi zuten antolatu zituztela bere garaiko jolasak. Bizanetik eskolara eraman genuen, eta gero aurrek haien txokoak antolatzen zituzten, guztiek bira emateko txoko batetik bestera. Bi saio horiek egin genituen, beste ariketa batzuk ere bai, eta hortik aurrera irakurtzen laguntzeko esperientzia bat ezarri genuen. Zergatik, proiektu hau bizia delako, aldatu egiten delako, eta gure beharretara egokitzen saiatzen garelako, beti parte hartzaileen arabera, beti galdezka eta beti egin nahi dutena kontuan hartuta. Ikastetxetik esan ziguten, ikasleen artean bazutela hiztegiarekin eta irakurmenarekin zailtasun handia. Ikasgelan autopistez eta peajez hitz egiten ari ziren, baina bazegoen hor bat, inoiz peaje bat ikusi ez zuena. Horrelakoak ere ikusten direlako. Eta horrelako beharrak ikusita, irakurketarekin zer ikusi zuen zerbait egitea erabaki genuen. Adinekoen taldetara joan ginen eta esan ginen animatze altzarete irakurmena lantzen. Edo hobeto esan da irakurmena lantzen laguntzen. Sekulako isilune egon zen eta batek esan zuen ados. Eta batek esan zuen, nola erakutsiko diet nik irakurtzen, agian nik baina hobeto irakurtzen badute. Hor beldurrak ere badaude. Eta helburua zen, adineko pertsona bat, 2 edo 3 aurrekin egotea,
aurrek testua zatika irakurtzea, eta ulertzen ez duten hitzik baldin bat duten, adineko pertsonarekin ari galdetzea zuten, ea hitzak zesan nahi zuen, eta bestela hiztegian bila zezaketen. Horren ondoren, hausnarketa bat sustatu genuen, taldean. Izan ere, testu guzti bat zuten mezu moral bat, eta aktibatuko kide batek Angelin esek eraman zuen liburua, eta handik atera zituzten testuak, eta egian lagungarriak zirela pentsatu zen. Guztiek zuten mezu moral bat. Hor, adibidez, egoera gogor bat azeleratu zen. Esan zuen ikasle batek sentitzen zuela, gainerako ikaskidek gaizki tratatzen zutela. Eta hori, ikastetxeak ez zekien. Horrelako egoera gertatzen ziren, eta diapositiba batzuk jartzeko asmoa nuen, eta gero ez ditut jarriko, bazegoen bat estraperloa jartzen zuena, batzuk oso gai direlako adineko pertsona batzuk, AOPK eta oihu gaitz egiteko aldi berean. Eta hor opariak ematen zituzten, ematen zizkieten, hau esan da gaztei ezkutuan, ez da, estraperloan. Zer gertatzen zen? Oparia alderantziz gertatu zela, eta hiruzpalau haur horiek dirua jartzen zutela, adineko pertsona horri zerbait erosteko. Hori ere gertatu izan da. Zergatik zen hau garrantzitsua? Guretzat erronka bat zen. Izan ere, arrisku batzuk hartzen genituelako hasieran. Ez ditugu izan ere, Marianok esaten zuen moduan, gauza planifikatuak eta ezarriak antolatu behar. Jendeari erabakitzen utzi behar diogu, eta parte hartzen dutenei utzi behar diogu erabakitzen zer egin nahi duten, kasu honetan adinekoei. Ez zegukiten hain zuzen, kasu honetan, laguntzeko gai izango ziren, baina azkenean egin zuten prest zeudelako. Hemen adibide batzuk dauzkagu. Hauek dira, lehen biak aurrek egindako iruzkinak. Ipuinak irakurtzearena tonto xamara iruditu zait, baina adinekoekin irakurtzea ez berdina da. Jarduera honetan denetik ikasi dugu, eta adinekoekin irakurriz ulertu egiten duzu. Hau Marisa izan da, eta esan zuen, nik uste egun gehiagotan egin beharko genituela horrelakoak, 2 edo 3 oso zoriontsu izan naizelako, zoragarriak zaretelako. Honen guztiaren ondoren balorazioa egiten dugu, baloratzen dugu nola joan den prozesu osoa, eta zer hobe dezakegun hurrengo urteari begira. Ikasleei dagokienez esan ziguten jarrera oso ona zela normalen ikaslean gertatzen zenarekin alderatuta. Hain zuzen, beste pasadizo bat badago oso garrantzitsua, bizpahiru aurrak adineko pertsonarekin jartzean, Montsek izan zuen aur horrekin eta horrekin jarri nahi zuela. Harrigarria, ados. Jarri genituen, eta Jabik, kokukeko gizarte zitzaileak esan zuen, horiek banatu beharra zegoela, bi hurrienak zirelako. Eta Montsek esan zuen, beraz, Montsek erabakitu behar zuen, eta horrela izan zen. Eta Montsek ez zuen ahotsik altxatzen, baina aurrak ez ziren altxatzen. Eskua gainean jartzen ziren eta esaten ziren, eta errespetatu egiten zuten. Gauza txundigarria zen, tutoreak berak ere ez zuen sinisten. Aurroireek obeditzea, elkarrez jotzea, eta hori guztia hobetu egiten zen. Irakurtzaletasun ere bai, gogoan dut, bi taldei esan genienean hau egin behar genuela, Isakek esan zuela, eta nire esan zidan, nik ez dut gustuko irakurtzea, ezin dugu beste zerbait egin. 10 saio hauek amaitutakoan, nire gana esan zidan, nire gana etorri zen, eta esan zidan, hanka sartu nuen, konturatu naiz, ez dela hain txarra irakurtzearen hau.
Bero, ez zuen esan zoragarria zenik, baina aurrera egin genuen behintzat. Ulermenari eta hiztegiari dagokienez, ikastetxeak esan zigun, ezin zituztela baloratu emaitzak eta ezin zutela jakin hobetu egin zenik, ausarkeria izango litzatekeela, baina bazeudela zantzuak bai ezkorantz. Eta hiztegian zalantzarik gabe, hobekuntza gontzela. Zergatik planteatzen genuen hau? Testu bat irakurri eta ulertzen ez baduzu, ezin duzulako ikasi. Ulermenean hobetzea, onuragarri izan daiteke ere, gainerako ikasgaietarako. Eta azkenik, emozioen gaiak ere prozesu guztia guztitzen du. Izan ere, aurrak pozik zeuden, saio gehiago eskatzen zituzten, denborak gehiago eskatzen zuten adineko pertsona horiekin. Eta beraz, positibotza jo zen. Eta adinekoen aldetik ere, postasuna handia zen, izan ere, borondatezkoa zen, eta jarraitu egin zuten. Beraz, badago hor zerbait. Esaten dute irudi batek, 1000 hitzek baino gehiago balio duela, eta haien aurpegia ikustea, esanguratsua zen oso. Hasieran, lehen saioan, taldek elkarrezatu gabe ere, aurrek egiten duten lehena da, nagusien gana joatea, musuak eta besarkadak ematera. Eta 10 minutura esaten diegu, hasiko gara zerbait egiten ez da. Autopertzepzioa. Adinkeria egunerokoan jasaten duten adineko pertsona hauentzat, eta horrentzat ere bai, adinkeria bizi guztian jasaten baita. Adinekoek entzuten dute, zaharregia zara honetarako, honetaz ez duzu jakingo, zertarako sartzen zara honetan, hori entzuten dute egunero. Eta haiek gehienak emakumezkoak konturatzen direnean aurrei laguntzeko gai direla, asko da haientzat. Emozioi dagokienez ere, aipatuko dut pare bat gauza, oso pozik zeudela konturatu ginen, 3 minutu besterik ez dauzkat, Termina el apoyo a la lectura. Bukatu zen irakurmenaren laguntza eta 4. mailarekin hasi ginen. Talde berri bat, tutore berri bat, eta tutorearekin hitz egin behar izan genuen, ez zuelako ikusten oso garbi, hau ona izango zenik. Eta bideoak eta bar erakutsi ondoren, 10 minutu igaro ondoren, lehen saioan esan zuen, honekin jarraitu beharra daukagu. Lehen saioko pasaiz bat aipatu beharra daukat. Beti lehen urratsa izaten da dinamika bat egitea, zirkuluen jartzea eta banaka sartzea eta esatea nik halako izena dut, ez da gizan bat urte ditut eta hau egitea gustuko dut. Eta hori egitea gustuko duen jende guztia erdira joaten da. Bazegoen Andre bat, 2 hilabete pasa zirela alargun gelditu zenetik. Eta batek ez zuen erdira joan nahi, eta esan geni, bai, eta ark ez. Eta joan zen erdira animatu zen, eta esan zuen alako naiz, alako urte ditut, eta duela 2 hilabete alargun gelditu naiz. Eta automatikoki, aur guztiak besarkatzera joan ziren eta musuak ematera. Ikasgela osoa. Andrea, negarrez hasi zen, noski, unkituta. Tienen 2 niños, donde ella... Dinamika hori egin ondoren, 2 haur joan ziren beraren gana eta esan zuten zergatik etara etortzen gurekin lanarekin jarraitzera emakumean, egar batean eskerrak ematen ateratzen. Gero pandemia iritsi zen, ikasturte erdian harrapatu gintuen, hor arrakala digital handia egon zen, adinekoena batetik, eta teknologiarik ez zuten aurrena. Egin bazituzten etxeko lanak, pantalla portuta zuten mugikorrekin, eta abar. Itxialdian zehar, eskatu genien, aurrei eta senideei bideoa grabazitzaten, animoak emanez, adinekoik nahi baduzue, kokuren YouTubeko kanalean dago, ikusi nahi badituzue.
Eta nik banekien emakume batek DVD-ak erabiltzen zituela, DVD batean grabatu nion, itxialdia ez nuen bete, eta etxeko postontzian utzi nion, eta lortu genuen auzoek ere, bideo grabatzea, senidek eta helarazi genien ere aurrei ere. Hurrengo 2 urteetan, neurri horiek malgutu ahala, pixkanaka, berreskuratu genituen gure jarduerak. Hor San Martineko auzoan, biltzen hasi ginenean, parte hartu genuen ere Amaia Iguran hezkuntza sozialeko irakasleak doktore tesia egin zuen, ikertuz guk egiten genuen lana, eta hartaz elkarlanean aritu ginen, eta horko marrazki horretan dio, zure iritziz nolakoak dira adinekoak. Hortxe marrazo dute, amona hori, ingeru egoekin, ez da? Zeo zer esan nahiko du horrek. Eta gure laguntzaile diren erakundekin toi izeneko agiria, atera genuen, saltxeatu interneten, ikusiko duzu, oso interesgarria da. Badakit azkar noala, baina amaitzeko, bai. Bueno, 3. mailan hasierako talde batekin ari gara, 5. mailarekin hasiko gara ere, eta batekin du Apdema elkarteak. Desgaitasun intelektuala duten pertsonen elkartea da, eta kasu honetan adinekoekin lan egingo dugu. 3 saio egin dira, azaldu ziguten, zer egiten duten, beraien zentran egon ginen, jolasak ere egiten ditugu, beraien instalazioetan pakito txokolatera dontetzen amaitu genuen. Barkamena eskatu behar dut horregatik, baina, eta nola ez, amaitzeko, otordu batekin, askari batekin amaitu genuen. Erronkak, adiskidetasuna lantzea, laguntza akademikoa eskaintzea, eta estereotipoak apurtzen laguntzea. Adinekoekiko, gazteekiko, beste jatorri duten pertsonekiko, esan bezala, auzoan elkarri laguntzen badiogu hobeto ibiliko gara. Horixe da ideia barkatu. Ikasgela barruan hori lantzea, bizanen gero komunitate osora helarazi ahal izateko. Eskerrik asko, Asier. Realmente no te has pasado tanto, pero claro. Soy el último. O sea que no te sientas tan... bueno, gracias. Eskerrik asko. Eskerrik asko adibide horiek ekartzagatik, Euskadi Lagunkoia, kulturartekotasuna, intersekzionalitatea. Bueno, amaitu dugu aurkezpen hauekin. Ez dakit galderatxoren bat egiteko tarteri badugun, 5 minutu berandago hasi garenez, iruzkina bat galderaren bat badago. Vale. La pregunta puede ser tanto de alguna experiencia en concreto como en general para... Hola, soy Imanol. Kaixo, Imanol naiz. Galdera bat egin dio eta Asiarri. Azken gardenki horietako batean erronkak aipatu dituzunean, galdeiro ikurra jartzen zenion laguntza akademikoaren horri zergatik. Bueno, lehenik eta behin jakin behar dugulako zer behar akademiko dituen taldeak, kasu honetan ikasleek. Eta ondoren baloratu behar dugu adinekoekin batera zer nolako laguntza bandiaziek egun gai horretan, adibidez matematiketan delako agian zailtasunak handiagoak izan daitezko, baina agian irakurketaren bat baldin bada, historiari buruzko baldin bada, agian bilatu izango ditugu modu produktibak. Baina galdera ikurrarekin zegoen ez genolako ez beldurrik ez frustraziori sortu nahi. Eta horrek aiei laguntzea pentsatu duzu, bai. Bai, azken batean modu batera edo bestera elkarri laguntzen diote. Aurrak asko laguntzen ari da. Akademikoki esan nahi dut, Bai. Bueno, batez ere teknologia berriena pentsatu dugu. Talde honetan aldiz gehienak esaten dute, ez dutela erabili nahi, smartphone bat. Eta agian hori, proposatu ezakegura erronkaren bat izan daiteke ez, nik ikusita, badaude asko idazketarekin, irakurketarekin aukera izan ez dutenak edo ikasteko, eta bai, egia da, eduki ditugu horrelako egoerak, ez dugu pentsatu, egia esan, ez dugu behar hori antzeman, baina, noski, planteatu daiteke, elkarri laguntzea eta elkarren gandik ikastea.
Bai esan nahi nuela, adinekoei oso ongi etorri zaizkiela esperientzia hauek guztiak egoten den ikuspegia izaten delako oso paternalista, bai? Atzarriko aurroiei dagokienez, gizajo hauek kanpotik datoz, eta ezagutzen duzunean beste alde hori, ja ez dira besteak, bai? Gutarren artean sartzen dira eta aldatu egiten da. Vale, listo. Vale, listo honekin, eskerrik asko berriro, eta, bueno, ja amaierara iristen ari gara, así que jai honek berriro azalduko digo pixkat. Vale, Eskerrik asko partaide guztiei, baita zuri ere, Inti,